Eraikuntza hau hasi zen 2017an, potoloena, lehenengo fasea eta bigarren fasea. Guk nahi genion jarraipena egin, zeren ikusten genuen eraikuntza honetan, ez zirela errespetatuko langileen lanbaldintzak, ez? Hortik aurrera ikusi genuen prezioan ere prezioa oso txikia zala, bajua. Aztertu genuen prezioak eta ikusten genuen askoz gehiago balio zuela eraikuntza hau egitea. Esleitu zen 50 milioitan eta gure ustez 70 milioi baino gutxiago tik ez zuela emango. Osea, 70 milioitik gora balio zuela eraikuntza hau egitea. Hortik aurrera zergatikan, esleitzen da 50 milioitan, eta ez 70 milioitan, ez? Ikusita prezio gutxien prezioak 70 milioi baino gehiago balio dutela eraikuntza hau egitea. Ikusten genuen interesa handia zegoela errealak gutxiago ordaintzea, ez? Eta hortik aurrera bai udaletxeak eta erreala jokoz kanpoko esleipen bat egin zuten. Akordiora iritsi ziren esleipen bat egiteko prezioa hori jesteko eta hola erreala gutxiago ordaindu dezan, ez? Hortik aurrera nola egin hori? 70 milioi balio duten eraikuntza bat 50 milioitan utzi, prezio guztia jaitsi zuten eta hortik aurrera behar zuten ere enpresa batzuk lan hori egitea, ez? Horretik gu hasieratik esan dugu eraikuntza hau egingo zala iruzurraren bitartez eta lan prekarietateen bitartez egingo zala, ez? Prekarietatea ja onartu digute edo arrazoi eman digute gaur egun langileen egoera zein den. Eta zein den langileen egoera, langile hau gehienak azpikontratako langileak dira, enpresa potenteak ez dituzte jartzen bere langileak, askoz garestiago ateratzen zaielak, Hortik aurrera azpikontratu egiten dute langileak, eta hauek kobratzen dute ehuneko 50 edo ehuneko 60 gutxiago. Hau da, 6, 7, 8 euro orduko kobratzen dute, eta kopuru horretan dago dena sartuta. Ez daukate paga estradikan, ez daukate oporrikan, eta bajan erori ezkeo edo salatu ezkeo egoera kalera dijoazte, egun batetik bestea. Gu hori salatu genuen, eta arrazoi eman digute langileen lan egoera hori zala. Ordu estra kopurua ere egunero 10 ordutik gora sartu dute. Ia gutxienez eguneko 2 ordu estra. Urtean, bata beste, ia 500 ordu estra hitzarmena esaten duena baino 500 ordu gehiago sartu dituzte. Gaur egun 250.000 euro baino gehiagoko isuna dituzte enpresa hauek, uste dugu hurrengo hilabetetan ebazpen gehiago iritsiko direla, isuna gehiago iritsiko direla, eta uste dugu 350.000 euroko isunak edukiko dituztela. Hortaz gain, guren kalkuluren arabera eta ebazpen horien arabera, langile zor zaie 4,5 milioiko dirua zor zaie. Ordainduko zaie langilea, uste dugu ezetz. Gaur egun, guri naiz eta arrazoi eman, ebazpen horietan arrazoi eman, langilea norberak salatu behar du edo eskaera egin behar du hori kobratzeko. Azpikontrata horiek ez diete kontu korrontean sartuko diru kopuru hori, ez baute reklamazio egiten. Gaur egun, gu dakigunez, ez da iristen ehuneko 6ra reklamazio hori egin dutena. Gu eskatzen duguna da bermatzea langileen lanbaldintzak eta beraiek jarraipena egitea. Guri bermatzea hemen hitzarmena errespetatuko direla, ez dira errespetatzen. Ia gehienak atzerritarra dira langile guzti hauek. Gu ez dago horren kontra ezerrez etortzea eta lan egitea, baina ordaindu behar zaie ondo. Eta hemen aprobetxatzen ari dira. Gehienak Afrikatik etorritakoa, Pakistan eta liku guztietatik etorritakoak. Eta interesa handia daukate, ez dira etortzen guri lanak entzea. Hemen interesa handia daukatena dira politikariak eta kasu honetan reala eta dena. Langile hauek badakite nola etortzen dira eta ze baldintzan etortzen dira. Zeozer baldin badago, desagertu egin diren bezala. Lehengo udalako langile guztia desagertu egin dira. Ez dakite gu salatzen ari garana. Ez dakite arrazoi eman dikutela. Ez dakite posible dutela reklamazio bat egin. Reklamazio bat 15-20.000ko reklamazio bat. Orduan beraz lotsagarria da 4,5 milioiko zorra hori ez ordaintzea. Eta lotsagarriagoa da oraindikan jakinta hau eraikuntza publikoa dela, bai diputazioa, Gipuzkoako diputazioa eta Euskal Gobernuak dirua jartzen ari direla, diputazioa 4 milioi eta Euskal Gobernuak 10 milioi, jakinta 4,5 milioiko zorra daukatela langileekin. 350.000 euroko isunak edukiko dituztela, hori dena jakinta eta 200 langile baino gehiago lan egin dutela hemen dokumentazio faltsuekin,
irudi hori edukita, ezer ez egitea edo beste alde batera begiratzea hori lotsagarria da. Kasu honetan interes politiko handia dago, kanpo futbola da, Reala jokatzen du, futbola badakigu denen gainetik dagoela, niri futbola gustatzen zait, baina ezin da onartu olako lan baldintzak egotea eta olako iruzurra egotea. Ezin da onartu. Orduan, guk esaten duguna hau Realaren kanpoa da, Reala nahi zuen hau egin, etekinak berak aterako ditu eta berak ordaindu behar duena, bai langileek eta kostea, dena ordaindu behar du. Bilera egin ditugu, bai Aperrirekin, egondu gara bilduta, eta bai Eneko Goiarekin udaletxea dagoen atzetikan. Anoeta kiroldegia azken finean Donostiko udaletxea da. Eta bilera horiek nola izan dira, Eneko Goiarekin gauz bat esan zidan, argi eta garbi ez. Bera esaten zuen, salaketa guzti hauek, esaten ari zaren guzti hauek, hau ez da bakarrik gertatzen Anoetan. Eta arrazoi dauka. Guk ez gara iristen, guk ez gara inspekzioa. Gu sindikatu bagara, langilekin egon behar dugu, egia da, eta langileak antolatu, informatu eta bar. Baina pauso bat haratago eraman dugu, eta azkeneko urteetan ematen du inspekzioa garela eta salatzen ari gara gauza asko eta frogatzen eta bar, Baina hori esan da alkate batek, eta jakintan nondik datorren alkate hori, eta alderdi jeltzalea dela PNV, eta gobernuan zein indarra daukan honek, beraiek zer egingo dute. Galdera hori izan zen berari, berak galderi galdetu zidan, baina berari esaten duzu, guk hau demostratu dugu, arrazoi daukazu, hau ez da bakarrik gertatzen Anoetan, abiadundiko trenean ere gertatu da eta gertatzen ari da, lotsagarria da abiadundiko trenean gertatzen ari dena. Beste zenbait eraikuntza publikoak ere salatu ditugu eta demostratu ditugu, adibidez Tabakalera, Musikene, eta ze interesa zeuden atzetikan. Egia, dagoen interesa desberdina dira, baina betik eskute joten dira interes horiek politikarekin. Eta beti alde batera begiratzen langile lan baldintzak eta langileen interesak. Orduan, egia da, ez da bakarrik lan baldintza horiek gertatzen Anoetan. Egia da beste leku batzutan gertatzen ari da. Samamesen gertatu ziren, bai salatu genuen. Oso zaila da ere ateratzea, komunikabide askok, futbola ere badaukate. Ze hori, ematen dut dena polita dela, eta irudi polit bat eman behar dutela. Kasu honetan, irudi txar bat ematen ari da, zikintzen ari dira gure koloreak. Norbait sentitzen baldin baditu bere kolorea Realekoa edo Atletikoak edo Osasunakoak, eta horrelako gauza batzuk gertatzen baldin badira, zikintzen ari dira kolore horiek. Ezin da onartu. Hori gertatzea, eta egia da futbola polita dela, futbola indar asko daukala, baina hau ezin da onartu. Eta hori esan behar da, respet hitza bat asko erabiltzen dela futbolean, gu respet ere eskatzen dugu langileentzat, lurraldearentzat ere eskatzen dugu. Eta hitzarmena errespetatzea.